Eskola feminista aurkeztu dugu, gure praktika feminista gaurkotu eta egokitzeko. Prestakuntza saioak emagin dokumentazio eta ikerkuntza zentro feministak eskainiko ditu. Horretarako, lankidetza hitzarmena sinatu dugu Labeko idazkari nagusi Garbiñe Aranburuk eta Idoia Arraiza emagineko idazkariak Donostian. 9. biltzar nagusian, gure praktika feminista gaurkotzeko erabaki hartu genuen. Prozesu honetan laguntzeko, sindikatuko emakumeak ahaldundu eta gizon eta emakume militanteak feminismoan jazteko, eskola feminista jarri dugu martxan. Sindikatuko liberatuekin abiatuko da formakuntza, baina urte hauetan zehar, Labeko komunitate osora iristea da nahia. Bueno, gure ustetan, hau kokatu behar dugu, bueno, sindikatuak eredu sindikala birpentsatzeko prozesu oso bat indu, birpentsatze prozesu horren emaitza kongresuan ikusi dugu, eta kongresuan indoguna da, pixka bat, ba, kapitalarekin daukagun konflikto hori, ba, berrez augarritu, eta konflikto hori kapital lana terminoak izatetik, ba, kapital bizitza terminoetara pasatza. Horrekin zer esan nahi dugu, ba, bueno, ba, kapitalismoa, eredu kapitalista ez dala jasangarria, bizitza duina ukatzen duela, ba, bueno, batetik, ba, zaintza lana aitortu gabe jarraitze utelako, bestetik lan harremanen prekarizazio horretan urratxo erritriak ematen ari dialako, zerbitzu publikoen merkantilizazio eta privatizazio prozesu oso bat martxan dalako, eta natur baliabideen ere ba, neurrigabeko ustiapen bat ematen dalako ez. Horregatik pixkatin daguna da berrezaugarritu kapitalarekin daukagun konflikto hori eta bizitza sostengarriaren aldeko apustu bat egin. Horrek eskatzen diguna da gure ekintza sindikala, gure ekintza soziala, azken batean gure praktika sindikala ere berritzea, eguneratzea, lan moduak eta ere aldatzea. Eta horretarako, ba, bueno, bai ikusten dugu behar ditugula ere bitarteko berriak, bitarteko formatiboak, bitarteko ideologikoak emango izkiguna, eta horretara atorrere ba, pixkat eskola feminista, ez? Ba, in behar dugun birmoldaketa guzti horretan, ba, tresna bat edo ba, lagunduko lukeen bitarteko bat izateko. Lab sindikatua feminista atzat izendatzen du bere burua, eta horrek bueno, konpromesu batzuk eskatzen ditu, ez? Edo, bueno, hori ala izateko, ba, bueno, pausoak eman behar dira, eta zentzu horretan ez, oso pausu ausarta eman du Labek, eta oso pausu eraginkorra, ez? Azkenan, ba, bueno, formazioa beharrezkoa delako, ez? Eta zentzu guztietan beharrezkoa da, ez bakarrik maila teoriko batean, baita maila praktiko batean, eta gehiago feminismoa latzen badugu, ez? Ba, pertsonaletik landu behar dugu, kolektiban konpartitu behar dugu, eta gero, ez, ba, kanpora begira, ba, bueno, barnera aldaketa guzti horiekin ere aldatuko dugu kanpokoa, ez? Orduan, bueno, postekoa da, ez? Benetan Euskal Herrian holako eskola bat martxan jartzea, ez? Ba, bueno, azken aldian feminismoa oso modan dagoelako eta bueno, ez guztio gaude ados, ez? Lelo edo bueno, ez? Irakurketa batzuekin, baina gero, ez, askoz ere zailagoa da hori gorpuztea eta praktikara eramatea, ez? Eta ba, bueno, ikuste eskola hau, ez, ba, bueno, epe luzerakoa dela, benetan inbertsio bat egingo da, eta ikuste, ba, ikusiko dela eragina. Igual ez da ikusiko, ez, altzan behar ditugu emaitzak, hilabetera, edo urte amaierara, edo, ez, argazki bat, eta honen emaitza ez da ala ikusiko, ez, baina, bueno, feminismoa beti, ez, inurri lanetan dabil, lan ikuste ezinak egiten, saretzen, eta nizur nago, ba, eragina edukiko dula sindikatuaren barruan, beraien arte, pertsonalki, sindikatuaren arteko harremanetan, eta baita ez, Labek kanpora begira egiten dituen gauza guztietan. Gu pentsatzen duguna, edo ikusten duguna da, Labeko, Lab osatzen dugun pertsonak dugula konpromiso bat bai sindikatuarekin eta bai sindikatuak berak dituen planteamiento ideologikoekin, ez? Zentzu horretan, kontu ez da, sindikatuak berak derrigortzen gaituela, baizik eta gu sindikatuaren proposamen ideologiko horietan atxikitzeko, era korresponsable baten, esfortzu bat egin behar dugula uste sindikatua dan hori benetan gauzatzeko, ez? Adibide errez bat ipintzea aprobate asaltzeko, euskararekin sindikatuak egin hartu zuen autua eta hartu zuen konpromisoa, ez? Sindikatu euskaldun bat izateko, pertsona oro euskaldunak izan behar zi, eta hor faseak ipini bazien ere, pertsonak euskaldun duin ziren eta bestatzuk alfabetatu egin ziren, guk egiten dugu planteamiento antzekoa, ez? Benetan nahi baldin badugu sindikatu feminista bat, sindikatu asatzen dugun pertsona guztia feministak izan behar gara. Feministak izate horretan,
pertsonak ez gara egun baten feministak esnatzen, baizik eta feminismora txikitzen gara prozeso baten ostean. Prozeso horrek eskatzen du formazioa, prozeso horrek eskatzen du debatea, prozeso horrek eskatzen dago irakurtzea, eta gu guztiok sindikatuarekin batera hartzen du konpromiso bat. Prozesu horretara txikitzeko eta konpromiso hori nolabai da bolontrezkoa eta gauzatu beharrekoa baldin eta sindikatuaren ibilbide ideologikoan aurrera egin nahi baldugu.